uste dut, memoria esan nahi duna da, bakoitzak ze gogoratzen duen, ez? Ze kontatu dizuten. Orduan azkenean bihurtzen dira histori bakarrak, ez? Eta azkenean zure kontatu dizuten moduan jasotzen duzu, eta hori da egi osoa, egi borobila, ez? Eta sorkuntza artistikoak daukana da, margolari batek ingo dizuna, edo zen artistak ingo dizukenak transformatu egiten dula hori. Bere filtrotatik pasatzen ditu, ez bakarrik personalak, bezek eta kreatiboak, ez? Eta hor nortik ateatzen denak ditu beste kolore batzuk edo sensazio batzuk, eta horren jazuk gero jasotzen duzunean ere beste leku batzutan dituzute eko hori. Eta horren konturatu gabe horre guztiak ematen ditu askoze kapa gehiago, ez? Eta horregatik musikak, egin dezake pertsona bat oso leku diferentetara eraman, ez? Batzu gustatzen zaie estilo bat, beste bat, batzu behar dute musika bat, besteak memoriak eta olako gai pixka bat emozioekin lotuta eta gure pertsona bezala eduki ditzakegun zalantza eta beldurrekin lotuta dauden gauzak dira, gogoratzen egerana ez dira gauza onak. Orduan, arteak lagundu dezake hori dena barruraino sartzen eta beste leku batzutatik ateratzen. Ni pentsatzen baietz, ez? Azkenean, norbaitek zerbait txarra pasa duenean, ez? Modu onenetako bat da bere lagun honei kontatzea, ez? Horretik aurrea ja lortu duenean polikinaka hori, nik uste kasu honetan erabaki dutela guri ematea hori, guri ematea podere hori, lagun onak izatearen eta bere intimidade horretan sartzea, da gainera guk egin beharrean bakarrik entzun, eta jazta, egiten badiegu zerbait eman, guri eman digun sensazio hori, ez? Atera atmosferara mundura, zergatik, ez? Azkenean beroiek sortu duten gauza bada ere, bai, ez? Eta pentsatu behar da baikortasunetik ari garela lanean. Pertsonari ematen bizitza eta adio hori, ez? Zortzaien adio hori. Orduan nik uste dut, baietz, sentitu behar dutela hori publikoki horrelako poxa bat, ez? Horrelako pake bat, esanaz, pua, ez? Orain ja gera danon artean adio bat ematen, ez? Sortzaileen mundu oso gauza kuriosoa da, ez? Ne aktore bezala adibidez, personaje batekin plake egiteak orduan, baina ez dakizu zerk emango dizu ematen dizu testoak, bere istorioak, zer nahi duen bizitzen, gero gogitzen dira beste gauza batzuk, barroko gauza batzuk, ez? Eta dituzu zure asoziazio propioak, ez? Hori da, filmetan bezala, ez? Badogena nahi duena beldurrezko pelikulak, besteak komediak, besteak dramak, horrelako histori baten aurrean ikuste jasuk zure kapa batzuk irikite dituzula, ez? Zeia dago predisposizio bat, zaizuezea hasieratik empatizatzen. Jaizea beroien lekuan jartzen edo saiatzen, ez? Errespetu honi ematen esaten benetan jartzen gerala, jarri saiatzen. Eta orduan, nik uste dut, nondik zerk ez dakizu oso ondo zerk egite izu, baina gauza batzuk egite izute muitu, eta bai, horiek dira zure konexio propioak, ez? Eta bapaten zaten hau honekin, eta gero gu ditugun erremintak lujo badira, ez? Literatura, musika, dantza, zinea, eta horiekin jokatzen dugu hori beste realidade bat plasmatzeko, ez? Nahi dugun koloreekin. Nukela baina pentsatuko horrelako esperientziak edo horrelako omenaldiak hainbeteak zeudenik, ez? Beti ematen du dirala kasi tramite bat, ez? Pertsonekin egiten den tramite bat, horren ez den gauza hotza. Baina bai, igual ez nun pentsatzen benetako binkulo baten bila zeudenik eta geudenik, ez? Eta barruan egonda konturatzen zera hori gabe ezin dela egin, eta esaten duzu, ze ondo, horrelako gauza asko eta asko egiten ari direla, ze uste dut hori, denon artean lortuko dugula giroak aldatzea.